Hemen daude artikulu guztiak. Dena dago. Wow. Hartuko dugu ur pizka bat. Bai, honela izango de pixko bat ardoik ez dago bainez. Ura edan behar. Hauek benetan zea dituk. Oi naparrak, barrankako ketoi. Zaragozan egon nintzen lanean, hamarkada bat. Horren beste hamarkada bat amate ibina. Egon ginen uste dut, epaimai batetan duela Bilbon edo. Inbaz baten tesian. Hori egin da. bai. Barrankako bat olako esaldi ziten boi. Ardoik ez dago ura, ez da zer, da olako beti historiak. Gazte gutxi ikusten dute, Ba, oso gutxi. nire semea. Hortzeok. Horri da filosofia egitera. Filosofia egiten eidek. Bai, aurten hasi data. Larrazabaleta konpainiekin. Esaten dite, jo, egon nintzen atzeta egin dugun aita. Bueno, Lehenengoan nino. bai. Hasi ingo dugu orduan, hirugarren Ikusten da, entzuten da. mai inguru hau, aurrena kultura, euskal kultura eta euskara izan zen batez ere gaia, atzokoan berriz batez ere politika eta gai politikoa bereziki, eta gaurkoan ekonomiari helduko diote gure hiru adituek, eta hau dituzue. Baleren Bakaikoa, nire eskerretan lehenengo dagoena, ekonomista, ekonomilaria eta Donostiako zuzenbide fakultatean irakasle. UEUko erretorere izan genuen garai batean. Xabier Ayerdi, eskubitan, bai, Xabier Ayerdi, eta bera soziologoa da, eta EHUko Gizarte eta Komunikazio Fakultatean irakasle. Eta hirugarrena Emilio Majuelo, historialaria, eta NUP, Nafarroako Unibertsitate Publikoan historia garaikideko irakaslea. Beraz, eta aipatu dituen ordenan saiatuko dira, 20 minutu izango ditu bakoitzak, eta besterik gabe, Bakaikoak du hitza. Arratsaldeon. Ez dakit entzuten den. Bai, entzuten da. Arratsaldeon. Lehenengoz esan behar ditut, nego azaldu nahi dizkiot antolatzaileei nire eskerronak gonbidapen hau luzatu diatelako. Bueno, ja, 20 minutu ditugunez, nire hitzalditxoa 3 ataletan banatuko dut. Alde batetik, 50. hamarkadako ekonomiaren zertzelada batzuk egingo ditut, ezta? Lehenbizi nazioartean nola zegoen egoera eta nazioarteko erakundek edo nazioarteko ekonomiak zer eragina zaukan euskal ekonomian, gero Espainiko egoera ikusiko dut pixka bat, eta azkenik Euskal Herriko egoera, non INI, Instituto Nacional de Industriak, bere eragina handia izan zuen, konzertu edo itun ekonomikoa ere zerbait esango dut, eta azkenik gure esperientzi kooperatibo importantena ere garai horretan sortu baizen, eta horretaz ere arituko naiz. 50. hamarkadak zailtasunak ditu bati bat ekonomia aztertzerakoan dato estadistikoaren falta. Dato estadistikoak ez zauden eratuta ez estadu mailan eta are gutxiago desagregatuta Euskal Herri mailan edo Hego Euskal Herri mailan. Bakarrik zenbait datu daude, Banko Bilbaok zituen argitaratzen zituen datuak, Banko Bizkaiak gutxixiago, eta horrezaz aparte, merkatal ganbarak eta beste saiakera batzuk sektore ekonomikoak ematen zituzten datuak ere badaude, baina ez daude gaur bezala sistematizatuta Eustatek egiten dituen moduan. Beraz, zailtasun hori horrekin aurkitu izan gera, ikerketara dedikatu garenok,
bai 60. hamarkadan eta baita 70. hamarkadan ere. Bueno, zer gertatzen da nazioarte mailan? Nazioarte mailan munduko bigarren gerratea amaitu ostean, agintariak hartzen dira ezin zela jarraitu gerra aurreko urtetan bezala. Estatu bakoitza bere aldetik. Orduan, lankidetza areagotzea derrigorrezkotzat jotzen zuten agintari horiek. Hori dela eta 1948an onartu zen Marshall Plana. Marshall Plan hori Europa guztian barreiatu zen, inbertsioak Europa osoan egin ziren, Espainiako estatua kanpoan geratu zen. Nolabait hori inbertsio horiek kudeatzeko eta ekonomia pixka bat bideratzeko sortu zen urte horretan bertan kooperazio lankidetza ekonomikorako Europako erakundea, OECD. Erakunde honen helburua garaia hartan zen, politika ekonomikoak Europa mailan estatu bakoitzak autonomia osoa zaukan, baina helburua zuen honek pixkat koordinatzea, konbergitzea politika ekonomiko horiek, azken finean, nahi zen Europarron bizimodu maila hobetzea, eta horregatik planteatu zen politika ekonomiko horiek altzen berdinenak izan zitezen, ez 30. hamarkadan bezala, bakoitza neurri bat hartzen zuen, eta besten kaltetan, ez da. Hori ekidin nahi zen edo gainditu nahi zen. Bestaldetik, erakunde hau, esan beharra dago, teoria liberaletan oinarritzen zela, hau da, merkatu librean oinarritzen zen, baina Keynesian teoriak, Keynesiar teoriak indarrean zauden, bati bat, bigarren gerra bukatuta, 70. hamarkada arte, jaunda jabe ziren, bai ikasketetan, unibertsitateetan, eta bai politika ekonomikoak eraikitzeko orduan. Erakunde hau geroago edatu zen, eta 1960an OCDE edo lankidetza eta garapen ekonomikorako erakundea sortu zen. Eta Europar estatuaz gain, elkartu ziren elkarte honetan, Estatu Batuak, Kanada, Australia, Japonia eta bar. Gaur egun esan beharra dago, erakunde hau, bai munduko bankuarekin, munduko merkataritza elkarteakin, nazioarteko moneta fondoarekin eta bar, politika neoliberala eramaten ari dela horren ondorio guztiekin, politika horrek dakartzen ondorio guztiekin. Behin ja 50. hamarkadan sartuta, sortzen da 1951an Pariseko itunaren ondorioz, Europako ikatz eta altzairuaren erkidegoa. Eta sortzaileak dira alde batetik Europako estatu boteretsuenak, Bretaña handiak kenduz gero, Alemania, Frantzia, Italia, Herberak, Belgika eta Luxemburgo, o Benelux bezala ezagutzen ziren 3 herrialdeak edo estatuak. Erakunde honen ezaugarriak zeintzun ziren? Lehenbiziko sortzen da erakunde politiko bat estaduen gaineko egiturarekin. Bere aurrekontua dauka, bere agintaritza dauka, estaduen gainetik dagoen agintaritza, autoritate gorena deitzen zaio, baina bakarrik mugatzen zen politika sektorialetara, ikatza eta altzairua. Beraz, horrek bere eragina izango du gure industria bai urte haietan eta geroago ere siderurgian oinarrituta zegoelako. Beste erakunde batzuk ere bazituen, asanblada, kontseilua, kontu epaitegia eta bazituen erakunde honek. Hau oso importantea da, horregotea ez egotea zen, klub antzeko sortzen hasten da Europan, eta klub horrek ipintzen ditu arauak, neurriak hartzen ditu, gerora etorriko dien kideei baldintzak ezartzeko, eta zenbat eta beranduago iritsi, orduan da zailtasun gehiago izango da, karru horretan edo klub horretan sartzea baldintza egokietan. Horren ondoria da,
ezagutzen dugun bezala, altzairu gintza, burdin gintza, nola joan dan pixkana, desagertuz. Horre hon izan bagina, seguraski beste modu batean izango zen. Hamarkada horretan, 1953an, Espainiako Estatua beste jauzi bat ematen du, eta da, konkordatua sinatzen duela Vatikanorekin, eta horrek nolabait legitimatzen du Espainiako Estatua bati bat erlijio katolikoa dominantea duten herrialdekin. Urte horretan bertan ere, eta hau ekonomikoki oso importantea da, Ameriketako Estatu Batuekin sinatzen ditu base militarrak hemen ezartzeko, Espainiako Estaduen ezartzeko, eta horre suposatuko du izugarrizko dibisen sarrera. Espainiko sistema garai hartan autarkikoa zen, erabat itxita zegoen, arrazoi ideologikoagatik alde batetik, horrela ikusten zelako garatzea, hemengo ekonomia, independentea izateko. Eta bestetik, gerra ostean, bigarren munduko gerrata ostean, isolatuta ere, politika isolatzaile bat aurrera eramaten da, eta horren ondorioa ere, bada, autarkian funtzionatu beharra. Autarkia ekonomiko hori puskatzen hasten da, basen militarrak sinatzen diren ondoren. Bueno, geroago, 57an, kontutan izanik zenolako esperientzia ona izan zen, edo nahiko emaitza onak ematen ari zen ikatza eta altzairuaren erkidegori, Erroman sinatu zen Erromako tratatua deitzen dana, eta hor bi erakunde sortu ziren nahiko lotua, baina Europako ekonomia erkidegoa eta Euratoma. Euratoma dedikatzen zen energia nuklearra helburu paketsuekin garatzeko erakunde bazar. Gero hiru ikatzarena eta altzairuarena ekonomi erkidegoa eta Euratoma hiru erkidegoak batu egingo dira eta gaur egun Europako batasuna ezagutzen dugun hori aterako da. Ezaugarriak, honen ezaugarriak, elkarte hauen o erkidego hauen ezaugarriak, lehen aipatu ditudan antzekoak. Bati bat, diferentzia handia da, guain edatzen dela sektore guztietara, zerbitzua sartzen dira, ondasun guztiak noski, personak ere libreki zirkulatzeko eskubidea izan dute, eta kapitalak, Hau, zan lehenengo helburuak, o markatu ziren helburuak, oraindik ez dira bete zerbitzuenak, bentzunak izango dituzue, Bolkesteinen direktiba famatua, guandik ez da gauzatu zerbitzu arloan, beraz, guandik bidea egiteko dago. Lehen, laburbilduta, esan beharra daukat, hemen ere arau batzuk ipintzen direla, eta arau horiek ipintzen dituzten estadukideak berdina dira, Alemania, Frantzia, Italia eta Beneluxa, eta denbora izango dute beraien egiturak moldatzeko, txukuntzeko, kide berriei atea iriki aurretik. Hurrengo kide berriak, Bretaña Handia, Irlanda eta Danimarka izango dira, baino 73an, beraz, 16-17 urte aritu ziren beraien egiturak egokitzen. Behin Espainiako estatura etorriz, 39 eta 59 bitartean hemen autarkia funtzionatu zuen. Hasieran autarkia oso hertsia zen eta merkataritzan kanpo harremanik apenas ez zegoen. Aipatzen da bakarrik mehatza, Bizkaiko meategietatik ateratzen zen, mehatz pixarrak agortzen ari bai ziren ordurako, eta mehatzaz gain, Valentziako naranjak eta limoiak eta hoiek ziren, esportatzen ziren produktu bakarrak eta hoiekin lortzen ziren divisa koxkorrak erabiltzen zen behar ziren makinaria erosteko atzerrian. Autarkia hortan barruan, lanabes edo instrumentu egoki bat sortzen du ekonomia garatzeko eta da INI, Instituto Nacional de Industria, 1951 sortzen da. 3 helburuekin, bat, defensa industria garatzea, autarkia sustatzea, eta Espainiatarren aurrezkiak inbertsio ziurretan erabiltzea.
Hau izango da, ini honen helburu, hauek izango dira helburu nagusiak. Inik parte hartzen du enpresa berriak sortzen, sektore estrategikoetan, elektrizitatea, kimika, siderurgia, ikatza eta bar. Bueno, esan beharra dago, Hego Euskal Herrian apenas ez zuela ezer inbertitu. Bakarrikola aipatzekotan dago Potasas de Navarra, Iruñan dagoena, hori izan zen inbertsio bakarra, inbertsio importante xamarra inik egin zuena. Aipatzeko, 35 enpresa sortu zituen 40 eta 59 bitartean, 35-etik 29 Madrilen zuten helburua, naiz geho faktoriak beste leku, o lantokia beste lekuetan eduki, baina ikusten da zentralismoa erabat finkatzen ari dela, o finkatu zela autarkia honetan. Bi Barcelonan, eta gainantzeko beste herrialdetan, Bizkaian zegoen bat sopuertan, prospektibak egiteko mehategietan, mehatza aurkitzeko saiakerak. Iniri egotzi behar zaio, Ensidesa sortu zuela, eta Ensidesa Abilesen sortu zuen, eta erabat konpetituko du, lehiatuko du Altos Hornos de Bizkaiarekin. Izugarrizko kaltea egiten dio, edo merkatua jaten dio egin handi batean. Merkatua erabat handitzen aritu 50. hamarkadan, hala ere, zati handia galtzen du Altos Hornos de Bizkaiak. Adibidez, Burdina 51ean, estaduko 52 ekoizten zen, eta handik 8 urtera 59ean laurdenera jaisten da, eta Altzairuan ere berdin gertatzen da. Erditik 134 jaisten da. Iniren finanziazioari dagokionez, esan behar da, aurrezki xumeak edo herritarron aurrezkiak finanziatzen zuela. 51ean atea zen lege bat, non azaltzen zen aurrezki kutxen gordailuen 60%, gordailu berrien 60% estatuaren tituloetan inbertitu behar zela. Beraz, nolabait kanalizatzen zen gure herritarron aurrezkia estatuak erabiltzen. 60%, ez da txantxa. Handik urte batzutara, 59ean, lege hori aldatu zuen gobernu zentralak eta gordailuen 65%ra igotzen zen, baina hau inbertitu behar zen balio kualifikatuetan, eta iniren tituluak, ini finanziatzeko tituluak, sailkapen honetan o kalifikazio honen barruan sartzen dira. Honen inguruan zenbait azterketa egin ditu, gure artean euskeraz Gurutzan Solak egin zuen, eta berak esaten zuen, apenas ez zuen inbertitu, 50. hamarkadan da 60. apenas ez zuen inbertitu, lehen aipatu ditu honek salbo. Horrezaz gain, zergak izugarri, zerga proporzionalki gainentzeko herrialdetan baino gehiago, Espainiko herrialdetan baino gehiago ordaintzen zen, eta itzuli oso gutxi egiten ziren. Hor nola bete esateko, orduan garaietan atera zen termino bat, o teoria balandu zen deskapitalizazioaren teoria. Gurutzan Sola, eta nik neuk ere argitaratu nuen liburu bat beranduxiago horren inguruan. Gero, estabilizazio plana etorri zen, 57-59 bitartean, Espainiko ekonon pezeta egonkortu zen, aurrekontuak ere berdindu ziren, defizita murriztu zen, nola esateko munduko bankuak eta nazioarteko moneta fondoak baldintza jarri zituen Espainiari diru laguntzak emateko, eta beste neurrien artean eskatu zitzaion ateak irikitzea kanpo inbertsioi. Eta kanpo inbertsioi dagokionez, eragin handia izan zuen US Steel Estatu Batuetako konpainia batek Altos Hornos de Bizkaian egin zuena. Egin zituen inbertsioak. Denbora gutxi daukadanez labur bildu behar dut, hemen ze gertatu zen Hego Euskal Herrian. Urte horietan jarraitu zuen siderurgia garatzen, Burdina eta Altzairuan merkatua naiz berantza joan
garrantzia zaukan oraindik, kimika industriare urte horietan garatu zen, makina errementare urte horietan garatu zen, importatzailea izatetik, esportatzailea izatea bihurtuko ginen, 70. hamarkadan gutxi gora bera, eta, bueno, hor joan dira beste sektore batzuk ordezkatzen, zarkitzen ari zien sektoreak. Bueno, eta horrezaz gain, esan beharra dago, hemen lanabez importante bat genuela, konzertu ekonomikoa, naiz Araba, Gipuzkoak eta Bizkaiak bertan bera utzia izan, 1937an Frankoren dekreto famatuaren bidez, Arabak berritu zuen 51ean, 25 urterako indarrean egon zen konzertu ekonomikoa, Nafarroak 51ean berritu zuen, eta horrek ahalbidatu zuen bi probintzio edo lurralde horietan sarrera duinak izatea, sarrera importanteak izatea, soberakinak izatea, eta soberakin horiek nahi kondu koduatuak izatea, eta ondorioz ezagutu genituen errepideak azpiegitura nolabait esateko askoz ze hobeagoa zirela bi herrialde horietan. Eta amaitzeko esan urte horietan 50. hamarkadaren erdialdean Jose Maria Arizmendiarretaren ideiak praktikan ezartzen hasi ziren, eta hain zuzen 1956an Ulgor sortu zen, eta handik etorriko gerora garatuko ziren kooperatibak. Hoien artean, Caja Laboral Popular garai hartan gaur Euskadiko kutxa bezala ezagutzen duguna, 1959an sortu zen, eta finantza erakunde honek gorputza ematen hasi zen kooperatiba taldea honi. Eta gero joan da etengabe garatuz, garai honetan, garai honak izan zituen 60ko hamarkada, ekonomi garapen planak zirela eta gero garaitxarrak etorri dira, hala ere enplegua sortuz joan da, eta orain denak ezagutzen dugun talde sendoa dugu gure artean, eta pentsatzen dut euskal ekonomiak munduko ekonomiari egiten dion ekarpen garrantzitsu bat dela. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko. Baleren eta Islarion kontsolamendurako eta guztion pozerako, uste dudanez behintzat hitzaldi hauek argitaratu egingo dira, uste dudanez jakinen beraz zuen estuasunetan lasaixiago ibiltzeko. Eta bestetik, ekonomiaz jardungo ginela esan dut, baina ez da egia. Ekonomiaz eta gizarteaz jardun behar dugu gaur, eta hain zuzen datozen beste bi islariok batez ere gai ekonomiara ikutuko dute behar bada, baina batez ere soziologiaz eta gizarteaz hitz egingo digute, eta beraz, Xabier Ayerdi, emigrazio eta inmigrazio fluxuak Euskal Herrian. Bueno, ni prestatu egin dut, ez dakit, entzuten da, ezta? Bueno, prestatu egin dut hemen, kuadro batzu prestatu ditut, behar badar ezago esplikatzeko, ezta? Ni lehenengo eta behin bebai, eskertu, egin didazuen gonbidapenagatik, eta beste 500 urte barru ospatu egitela honelako jardunaldiren bat, nahiz eta gu ongo garen, ezta? Baina, bueno, gitzendik, behar bada ordurako ongo da ondo gordetzeko informazioa, eta zango dute 50. hemen egon ginela, ezta? Eta, bueno, mila esker, eta... Estantzuten? Ez, estantzuten? Bai, bueno, nik egingo dudana da, eta nipe problema berbera daukat, oso zaila da bilatzea askotan datuak, eta datu bateratuak. Nik immigrazioari buruz hitz egingo dut, Juan Mari galdetu zean horretaz, gitxigora hitz egiteko eta ia zer gertatu zen garai horretan, eta orduan datuak biltzen saiatu naiz, baina datuak nekez bilatzen dira eta bateratuak asko zailago, ezta? Orduan nik gutxigora bera egingo dudana da, esplikatu zer gertatu zen, immigrazio fluxuekin, azken finean, immigrazio fluxuekin gertatu zenarekin daukaguna da eraberritu egiten dela
gure gizarteko konposizio demografikoa. Eta eraberritze horrek azken finean ekarriko dauna da eraberrikitze sozial bat. Eta horrek ekarri beharko du eta ekartzen du, nolabait beste garai bat, pentsatzeko zer garen, nor garen eta nola egin behar diogun aurre daukagun gizarteari. Ze, datu hauek aztertzen, igual inkonsiente dituzun hainbat eskema edo azalera ateratzen zaizkizu, ezta? Eta da, neurri batean ikustea 50. hamarkadan, ematen direla aurrebaldintzak, aurrebaldintzak ematen doaz, astiro aldatzen doaz, eta 60. hamarkadan intensifikatu egiten dira, eta neurri batean badirudi, edo nik esango nuke 50. hamarkadan da, 60. berrasmatu egin zela Euskal Herria, berrasmatu egin zela nazionalismoa, berrasmatu egin zela euskera, berrasmatu egin zela euskal pentsakera, eta seguruenik jakin sortu bazen garai horretan horregaitik izango zen, ez da? Berrasmakuntza garai baten hasieran geundelako, ez da? Nik esango nuke, Sabinoarekin Euskal Herri berri bat sortzen bada, behar bada honetan ez dagoela hain iraultza hundia, baina gitzendik badagoela nolabaiteko iraultza horretan erreforma bat, eta gero esplikatuko dut, datu batzuk eman ondoren. Orduan lehenengo eta behin, zer esan daiteke holan demografikoki? Demografikoki ikusten duzuna hemen, eta nik gezio honekin mugituko naiz, ezta? Ikusten duguna da, 1950 urtean, Euskal Herrian milioi bat eta 600.000 inguru edo gehiago biztanle dagoela, ez da? 10 urtetan pasatuko gara ia 2 milioira, 300.000 gehiago. Eta 70. pasatuko gara 2 milioi terdira. Hau da, 20 urtetan, milioa bat pertsona gehiago biztanle ditugu Euskal Herrian. Hemen dagoz urtez urteko hamarkadako askundeak. 50. hamarkadan, 340.000, ez dakite ikusten da, ez da? Nola mugitzen duan hemen gezia baiz, da? Orduan, 340.000 pertsona gehiago egongo dira edo biziko dira Euskal Herrian. Horre suposatzen du, 20 hasten dela populazioa markada horretan. Hurrengo markadan, ia 600.000 pertsona berri ditugu, eta horre suposatzen dau beste 130 bat. Eta gero, 70. hamarkadak suposatzen dau, beste 315.000 gora, beste 1,2 bat. Hau da, hemen askunde ikeragarria dago populazioarena, eta gero honek ekarriko ditu, beste aldaketa sakonagoak. Honek zer suposatzen dau? Honek suposatzen dau, herrialdetara bagoaz, eta hemen datuak, batez be, gero emango ditut beste batzuk, eta gaurko egoeratik aztertuta, gaur nolakoa izango litzateke gure komposizio demografikoak itzendik egoaldean. Zeratu batzuk emango ditut egoaldekoak, beste batzuk emango ditut, alditudanak bildu ditut, alditudanak homogenizatu ditut, eta beste batzuk ezin izan ditut. Honek zer suposatzen du? Honek suposatzen du, 2001 oraindik ere, populaziorik nolabait esateko etnikoki euskaldunena, oraindik ere Nafarroa dela. Hau da Nafarroako populazioa. Hemen ikusten dugu moduan 15 dago. Espainiatik etorritako immigrazioa eta 5% kanpotik etorritakoa. Datua orain dela 5 urtekoa da, 5 urtekoa, 2001koa. Gaur egun, Nafarroan immigrazioa 10% da kanpotarra. Edo kanpotarra edo estrangerukoa. Orduan hemen daukaguna da 20 bat, ez da? Baina, klaro, Bizkaian 27 da, Araban 31, Gipuzkoan 21 eta hegoaldean 25. Honek suposatzen dau orain nolabait baretu egin direla hemen dagozen porzentai batzuk. Zegero ikusiko dugu moduan 70. hamarkadan porzentai hauek asko handiagoak izango dira Gitzendik, Gipuzkoan eta Bizkaian. Hemen zer gertatu da, etorri zenan bat, behar badaia dagoeneko hil egin da, beste batzuk bueltatu egin dira, ezta? Eta batez be, kontabilizatuko ditugu, orain kontabilizatzen duguz horien seme-alabak. Hemen jaio izan direnak, bertakoak direnak, baina gurasoak kanpotarrak zituztenak. Baina hau da gaurko fotografia nolabait esateko. Zer gertatzen da 2001ko datuetan lurralde Euskal Herriko 7 lurraldeetan? Ikusten duguna da, probintzirik edo herrialderik euskaldunena nolabait esateko Zuberoa dela. Zuberoan bizi den 72 berdea, kolore berdea, ez da?
Hori da, bertako populazioa, bertakoa alde guztietatik gurasoak, aitona amonak, eta bar. Ikusten duguna da, 172 dela, bertan jaioa. Eta gutxien Lapurdin. Gero, hemen dituzuen kolore laranjak, hauek dira, gurasoren bat kanpokoa dutena, edo biak dituztena kanpokoak. Eta gainontzeko kolore horia da, kanpotarrak direnak zuzenean gaur ere. Orduan ikusten duzu moduan, badago horrelako aldaketa bat, goitik berantza doa, Zuberoatik beruntz, Lapurdiruntz, eta nolabait hemen Euskal Herria hemen legoke. Euskal Herrian gaur egun zer eukingo genuke? Eukingo genuke 50 bat Euskaldun dela toki guztietatik, beste 25 bat da Euskaldun baina gurasoren bat edo biak dituzte kanpokoak, eta 125 izango litzateke etorkinak zuzenean. Claro, zer gertatzen da 50. hamarkadan? Gertatzen dena da, eta hemen ikusi begiratu ditut, eta azkenean lortu ditut hor datu batzuk, Estatu Espainiarreko emigrazioari buruzkoak. Ikusten duzuen hemen dagoen lautadatxo hau, da imigrazio gutxien dagoeneko garaia, 40. hamarkada eta 50. hamarkada. Horretik egon ziren alde batetik emigrazio ikeragarriak. Emigrazio ikeragarriak. Zaterako, 1910-1910 ogoiko hamarkadan da, 30 gutxiago, 1.000.000 bat doa kanpora, Espainia guztitik, 1910 edo, hamarkada horretan, ogeikoan 1.200.000 eta gainera, emigrazio guztio gehiena, batez be, joango da, Hego Ameriketara, gehiena. Orduan, herrialde hauetan, landindar asko behar zutelako, batez be Argentina, Venezuelan, eta horra, joan zen jente asko. Hemendik, kopuru handi bat, Euskal Herritik joan dekoa da. Zenbat joan zen, ez dago daturik, datuak biltzen saiatu naiz, baina hor gutxi gora bera batzuk esaten dute, pasatako iparraldetik, behar bada 120.000 pertsona zela 19. mendean. Horri batez be, Kalifornia aldera eta San Francisco aldera, eta hortik joan zela 120.000 inguru. Gero, galdu egiten dira lehenengo hamarkadetakoak. Hemen ere, ez dakigu, eta gutxiago oraindik zenbat jente joan zen 50. hamarkadan. Gero, esaten da datu bat, niretzat oso exageratua dena, Euskaldunek kanpoan duten jentea alde batetik, bestetik, bizen bat, bi gurasoren bat, aitona amonaren bat, hau da, inzidentzia Euskalduna 4.000.000 dela. Niri datu hori iruditzen zaite, ez dakite, orokorregia, hundiegia, eta zinez gaitza, baina, hori dira, dauden datu barreiatu batzuk, ez da. Nora joaten zen jendea batez be Espainiar estatutik, ikusten duzuen moduan, Ameriketara, horian, eta gero, 70. hamarkadan egongo da aldaketa, baina ikusten duzuen moduan, 50. hauek dira txikienak, ez da. 50. eta 40. txikienak dira. Hemen, Afrikara behaten zen orduan jendea, oraindik Europara oso gutxi, ez da, eta jarraitzen du Latinoamerikara behaten. Jarraituko dut, eta hemen daukagu datu niretzat oso importante bat. Hau da, 50. hamarkadan, Euskal Herrian 340.000 pertsonako hazkundea dago. Hazkunde horretatik, hegoaldeari dagokio 330.000. Eta 330.000 horretatik, doa goiti bera, 310 dira gaur egungo autonomi erkidegoari dagozkionak. Eta horietatik, azken finean, ia 300.000 dira Bizkaia eta Gipuzkoara datorren jendea. Orduan, zer esan daiteke etorri zen immigrazioaz? Batez be izan zela fenomenu bat afektatu zionak batez ere Bizkaiari eta Gipuzkoari. Hau da, 340.000tik 185 etorri zen Bizkaiara, 104 etorri zen Gipuzkoara, eta gero ikusten duzu moden, arabara 21.000, etorri ez askundea barkatu. Askundea Bizkaian bizi zen, 104 Gipuzkoan, 21, 19, 12, hau da, bestetan, eta Zuberoak eta Nafarroa bereak galdu egiten dute populazioa, hamarkada horietan.
Bada espada beste hamarkada bat ipini dut urrengoa, ze urrengoa oso importanta da, 60ekoa ikusteko zer gertatu zen. Eta ikusten dugu barriro ematen dela antzeko fenomeno bat. Hau da, ia 600.000 pertsonako hazkundea dago, eta hazkunde horretatik hegoaldeari dagokio ia gehiena. Eta hortik ere barriro erkidegora, eta barriro ere Bizkaira ia 300.000 eta Gipuzkoara 150.000ko hazkundea. Eta hemen bai agertzen dira lehenengoz Arabaren hazkundea eta Nafarroaren hazkundea. Bakoitzak 300.000tik gorako hazkundea dut, ezta? Claro, hemen ze gertatzen da? Hemen gertatzen dena da seguruenik gertatzen dena da Nafarroak ez zuela eukin immigraziorik 70. hamarkadara arte. Eta ordura arte, Nafarroak berak altzen zuen populazioa, eta Nafarroatik joan egiten zen batez be, Bizkaira, Gipuzkoara, eta beste hainbat tokitara. Eta neurri batean gauza bera gertatzen da Araban ere. Eta lehen Balerenek aipatu duen estabilizazio plana horretan fundamentala da. Azken finean horrek afektatzen du. Eta kuriosoa da, zen nik hainbat adituri egun hauetan galdetu dio, eta merezi daudatu guztia biltzeak, merezi zazen dite, zeite zorabiatu, naiz eta alegin dut zaitez, da? Baina ez du merezi, ze badago immigrazio batzuk ezagutzen ez ditugunak, emigrazio batzuk ezagutzen ez ditugunak. Zatu baterako, 60. mendean, bai Nafarroatik, bai Arabatik, batez be, Belgikara doan jentea. Batez be zergaitik, orduan galdu zuelako, bere nekazal arloko, ez da? Produzioa edo momentu batean hor agertu zelako edo hor egon zelako fenomeno ikeragarri bat, jenteak bota zuenean nekazalgotik, edo, prozesu ekonomikoek bota zuten nekazalgotik hainbat jende. Horregaitik Espainiar estatuan belen ikusi du moduan hor badago lautada bat, baina gero barriro egoten da 60. aurrera, Europara doan populazioa, ez da? Orduan, guzti honekin zer esan daiteke? Esan daitekeena da, hemen dagoela formula bat, eta formula da, toki bateko hazkundea. Hazkunde horri kentzen badiogu, hazkunde vegetatiboa, automatikoki daukagu saldo migratorioa, eta esplikatuko dut. Populazioaren hazkundea daukagu alde batetik. Bestetik daukaguz joaten direnak, edo ez jaiotzen direnak, kentzen ditugu hiltzen direnak, eta geratzen dena, galera edo irabazpena, da migrazioen kontua. Joan direnei, etorri direnak enduta. Orduan, hemen ikusten duzuna da 50. hamarkadan zer gertatu zen bertako populazioarekin. Eta bertako populazioarekin Araban hildakoei edo jaio zirenei kenduta hildakoek 13.000 pertsonako hazkunde propio aukin zuen. Gipuzkoak 11.000koa. Nafarroak 40.000 ingurukoa, eta Bizkaiak 81.000 ingurukoa. Guztira, hegoaldean, ia 200.000 pertsona gehiago berezkoak, ez da, berezko hazkundea. Claro, orain egiten da formula, eta da, egon den hazkundeari kentzen diogu berezko hazkundea. Orduan, hemen ipintzen dut, migrazio saldoaren zenbaketa errena, edo hankamotz geratzen dena, ez dakigulako daturik, 3 minutuz, da? Ulertzen, bale. Hemen geratzen zaiguna da migrazio saldoa, zenbat jente joan zen bertatik, hori da momentu horretan ez dakiguna 50. hamarkadan. Ni egon naiz hitz egiten egun hauetan bada espada Mikel Marañon eta honelako pertsona aditu batzuekin, ez da, demografia gogorra egiten dutenekin, ez da, eta eurek esaten zaten, behar bada oso jente gitxi. Eta joan zen jentea batez be gehiago joan zen 60. hamarkadan, eta batez be joan zen Artzai eta bar, ez da? Eta gehiago joan zen 60. hamarkadan. Eta 60. ja hasia zegoenean. Baina hamarkada horretan da batez be jentea datorrenean. Claro, hemen zer gertatzen da? Migrazio saldoa nolabait esateko hegoalduari dagokionean, seguruenik 150.000 pertsona etorri ziren, 140.000 pertsona gutxi gorabehera etorri zen edo izan daiteke. Honerik kendu beharko genizkioke joan zirenenak. Zen batean gera daiteke, oso zaila, 130.000, 120.000. Eta erkidegoan zer gertatu zen? Erkidegoan gertatu zena da, oraindik populazio hau handiagoa dela zergaitik. Azken finean Nafarroa galdu egiten du, behan ikusiko duzuen moduan, hemen dagoen gezia, Nafarro galdu egiten duelako, edo daukalako jente gehiago dualako datorrena baino. Eta behar bada hor,
jokoa eginda, esan dezakeguna da, hor, 140.000 inguru pertsona izan ditezkela garai horretako saldo migratorioa hegoaldean. Iparraldean zailagoa da jakiten, barrukoa egon zen, eta datuek ez digute ia ezer adierazten gainera, datu asko azten da neurtzen benetan 60. hamarkadatik aurrera. Eta horregaitik hemen konposizioa, eta hemen joko bat egiten dut, hau da, zelan daukagun panorama 60. hamarkadaren amaieran. Nik susmatzen dut, hemen kolore laraina txikiagoa izango zala 60. hamarkadan. Zer daukagu 60. hamarkadako daturik jentearen jaiotzako edo jaiotza tokiaren araberako daturik ez daukagu. Horrek suposatuko luke, behar badean beharko nukela registro bakoitzera herri-zerri, eta horrek eramango liguke, eta segurunen datuek ere ez ligukete emango datu zehatzik. Honen zer suposatzen du? Bizkaia edo Nafarroan, Bizkaian, nenkin zehoz ez txartu nengoela, Nafarroan, edo bizparkatu, Bizkaian 35% Espainiarra zen, 60. hamarkadan. Hegoaldean, 29-30. Nafarroan 15 eta gero, Gipuzkoan 27, 31. Honen zer suposatzen du? Honen suposatzen duena eta honekin bukatuko dut. Gero banituen beste datu batzu, baina ez dauka holan importantzen dik. Bakarrik igual daturen bat. Bagoaz erkidegoko datu existitzen diren datuetara, ikusten duguna da, Bilbo hundian, kanpotar populazioa 40% dela. Arabako lautan 33%. Durangaldean 33%. Kantaurian bebai 33%. Bidasoa beherean 36%. Claro, honek azken finean zer suposatzen du? Honek suposatzen duena da, berrasmatu egin behar direla kategoria sozialak. Zer ez da bakarrik, jentea datorrela, ez, jente honi buruz eukin behar duzu diskurtso berri bat. Eta azken finean, honen atzean dauena da euskalduntasunaren definizio berria. Ordura arte euskaldun izatea zerbait bazen, hortik aurrera euskaldun izango da bertan bizi eta jaio dena. Horrek suposatzen dituen kontraesan guztiekin. Definizio zaharrak eta definizio barriak leian. Bere momentuan sentitu izan zitekeen inbazio sensazioa. Pentsatzea, zein neurritan imigraria zegoen horrelako kode bikoitz batean, ez da? Alde batetik ikus zitekeen, ekonomikoki gure azpiti zegoela, egon zitekeela bertako euskaldunen azpitik, baina era berean politikoki ikusten zitzaiola, kanpoa jente bezala. Hau da, guzti honek, azken finean, suposatu izan du, 60. hamarkadan, gizartea berrasmatu berpentsatu behar izan dela, ez da? Eta azken finean, oraindik ziklo horren barruan gago, ez da? Eta definizio horiekin jokatzen ari gara. Eta orduan, aldaketa demografikoek egenetan suposatzen dutena da gero, soziologikoki konposizioaren aldaketa handia, baina baita, pentsatzeko moduen aldaketa ere. Hori zezan dana. Eskerrik asko, Xabier, eta beraz Emilio Majuelok, langileriaren historia gunea. Arratsaldeon, entzuten da, ezta? Eskerrik asko ere, gonbidapena luzatzeagatik, hemen egoteko, benetan pozgarria dela niretzat. Kultur ekimen bat jakinek burutu zuen bezalako bat gaur egun ospatzea, ez da oso normala gaur egun olako iniziatibak edo ekimenak hain luzeak suertatzea, ez da. Benetan, eskerrik asko eta zorionak. Niri enkargatu didate, 50. hamarkadaz nolabait langileriaz hitz egitea. Nik izango ditut 3 gauza besterik ez. Zeren, iruditzen zait eta publikoari begira, egon naiz ekintzau hasi denean, eta nire ustez iruditzen zait, nik aipatuko dudan guztia, zuek soberan dakizuela. Baina horretaz zenbait hausnarketa egitean nik uste dut komenigarria dela, dudarik gabe. Orduan agian ez dut emango hainbeste daturik, nire maikideek
bezain beste gutxien ez ditut emango, gero eman daitezke, ezta? Baina agian interesgarria, edo niri iruditzen zaite interesgarriagoa dela nire ikuspuntutik, 50. hamarkadaz zenbait hausnarketa burutzea edo gutxienez plazaratzea. Beno, 50. hamarkada, batzuek, eta duela gutxi gainera, idatzi zuten 50. hamarkada iluna zela. Ni batzuetan, holako definizio edo deskripzio bat irakurtzen duanean iruditzen zait, beno, hamarkada hau iluna baldin bada zergatik den, iluna. Agian gutxi dakigulako berataz, edo horretaz, edo agian garrantzi gutxikoa delako. Nik uste dut gure kasuan, eta hau da nire susmoa, zer egia esanez gauza gehiegi ikerturik ez dago, nire ustez, hamarkada iluna baldin bada, da justu ikerketa gutxi egin delako, honetaz. Baina garrantzitsua dela dudari gabe, eta postu nintzen mandatua edo gonbidapena egin zenitatenean honetaz hitz egiteko, benetan postu nintzela, zeren nik uste dut, eta horrela zen nire ekarpenaren tituloa, hamarkada honen gunea dela gizarte historia nolabait esateko. Beno, oso erraza izango zen, eta sobera jakina dudari gabe, nik hemen aipatuko banitu, zenbat borroka izan ziren, gehiegi ziren izan, egia da, baina garrantzitsuak izan zirela batzuk urte hauetan. Denok entzuna dugu eta agian bizi ere, 51ko grebak aipatu dira, Euskal Gobernuaren Kontseilu ordezkatua edo Konsejo delegatu izeneko honek bultzatutako borroka hau, Nafarroan bapatean sortu zela, Irujok esandakoa, denok harrituta gelditu gara poliziak bezala, ez genuen pentsatzen, baina Iruñan ere borroka bortitza gainera sortu zen, ez da bakarrik Iruñan gero Lizarran, Tuteran eta bar, nik uste dut hori nahiko ezaguna dugula. Gero beste motako borrokak izan direla, 53an ere, batez ere 56an, gogorrak izan zirela Bizkaia aldean, baita ere Iruñan, gero polikiago represio bortitza izan zen borrokak, grebak esate baterako murriztu ziren, eta ja honekin sartuko ginateke urrengo hamarkadan, ja Beasaingo grebak garrantzitsuekin, 71an, eta ja Asturiasekin batera 72an eta bar, ez? Alde hortatik nik uste dut ez dagoela gauza berririk esateko, hori informazioa da, eta agian grebaren batetaz informazio gehiago irakur daiteke, baina nik esango nuke kualitatiboki horrela ze irakurtzean badirudi ez dagoela gauza berezirik. Baina hausnarketa bat. Guk alderatzen baditugu borroka hauek, gutxi ala asko izanik, hori berdin da. Alderatuko edo konparatuko bagenituzke borroka hauek aurreko hamarkadan eman zirenekin, nun ikusten ditugu ezberdintasunak edo ezberdintasuna baldin badira zeintzuk izan ziren. Dakizuenez ere, borrokarik handiena izan zen Bilbon, 57ko maiatzaren lehenan borroka izugarri handia izan zela, badakizue, baita ere Euskal Gobernuak hor egon zirela, hor sindikatu esate baterako, historikoak bultzada handia eman zioten ekintzoni, eta kriston eragina izan zuen greba honek. Baita ere ondorio latzak, eta nolabait gelditu da, edo gelditu zen greba honek, 40. hamarkadako erresistentzia gune edo ikur bezala. Baina, alderatzen badugu, edo konparatzen badugu, greba handi hau besteekin, 51an eta 56an eman zirenekin, zerbait berezi ikus dezakegu. Hori da, agian hitz egiteko edo plazaratzeko hausnarketa edo analizi berriren bat. Nire ustez, gerla ondoko gatazkak, 57koa batez ere,
Baita, 51koak dudari gabe izan zirela miseria gorriaren kontrako borrokak. Jendea bazegoen minimoetan, razionamenduetan, ez zegoen merkatuetan, ez da ezer erostekorik ez bazegoen merkatu beltzean, gainera hortan erosteko prezio aldetik oso garestiagoa zen, eta gainera zegoen gauza handirik erosteko, gizartean ziuden edo ziren ahultasunak, eta agian ez da aipatu, baina populazioaren mugimenduan ikusten da ere hilkortasun tasa eta umen hilkortasun tasa eta asko handitzen da, hazkunde handia du tasa honek, nabaritzen da jendea eguneroko borrokan sartuta zegoela. Ikusten baditugu berriz, 56ko borrokak eta grebak, berez, kanpotik, deskribapenean, helburuak berdintsuak ziren. Soldaten igoera, lan harremanetan zenbait hobekuntz gehiago lortzeko borrokak ziren eta bar. Baina nik ikusten dut, 50. hamarkada honen erdialdean, esate baterako, kronologikoki gune bat jartzeko edo gutxienez puntu bat izateko nik uste dut ezberdina izan zela. 51 arte, borrokak izan ziren, kapitalismo pobre batetan edo gutxienez merkatu aldetik pobrezian zegoen gizarte batetan eta hortan sortu ziren borrokak, berez 56tik aurrera borrokak dira, baita ere, soldaten egoeraren alde eta, baina ja borroka hauek eta 60 hamarkadan izango direnak ere epe berberan edo garai berberan koka ditzakegu, dira borrokak baina ja kapitalismoaren hazkunde unean, hazkunde garaian, hazkunde prozesuan edo fasean. Eta niretzat hau oso garrantzitsua da. Zeren hor, urte hauetan, naiz eta agian oso nabariak ez izan, aldaketa asko eman dira. Politika ekonomikoan, politikan beran, gizarte mugimenduetan, erresistentzian, oposizioan eta bar. Oso nabariak agian ez dira urte hauetan, baina dudari gabe hamarkada honen erdialdetik aurrera ikusiko ditugun gauzak hortan sartzen, edo markatu sortzen dira eta hor jaiotzen dira. Protagonistaldetik adibidez, hor ikus dezakegu ere ezberdintasun handi bat. Hazkunde ekonomiko honetan borrokak sortzen badira, baita interesgarria da konturatzea protagonistak ezberdina direla. Eta ezberdina dira nolabait orain hemen aipatu denarengatik, langileri berriturik ikusten dugulako ez bakarrik Euskal Herrian, Espainia osoan ere. Eta nolabait ere aintzinako oposizio historikoa, nahiko ahula gelditu zen 57ko grebak eta borrokak izan eta ondoren, ez bakarrik hemen, estatu osoan, eta gero borrokak hasten direnean beste motako protagonistak ikus ditzakegu eta parte hartu zuten. Hori niretzat dudari gabe horrela gertatu zela. Badira zenbait ikerketa serio, aspalditik eginak, eta nolabait ondorio borobila edo borobil batekin bukatzen dute. Eta hau da, oposizio historikoa, hau da, oposizio errepublikarra, sozialista, UGT, baita nazionalista, euskal nazionalista esan nahi dut, 51karako porrot edo hain aulik zegoenez ja desagertzear dago. Idatzi ziren azken liburuetan euskal nazionalismori buruz, gauza bera gerta daiteke edo irakur dezakegu. Azken finean, 51an, frankismoa, erregimen bezala eta gobernuak, nik uste dut inoiz bezala hasi zirela bizitzen. Etxairi gabe, barnean ja etxaiak zirenak erabat gainditurik ziren, eta justu hasi ziren nolabait nazioarteko munduan bere paper berria
saltzen eta kokatzen eta lorpenak izaten. Eta gerrillariak, esaten nuen bezala, mugimendu sozialista, libertarioak eta bi hitzetan esan da, desagertu ziren. Berez, borrokak handik 5 urtetara berriro berpiztu ziren, eta ja gainera berpiztu ziren eta regiminarekin batera bizi ziren Franco hil arte eta gero. Orduan horregatik diot protagonisten asuntoan zeinbait protagonista berri sortu zirela. Zeintzuk? Justu langileri berri bat. Langile berriak, langile gazteak. Zergatik industrializazioa sortu zelako. Hemen gutxi inbertitu zen egia da, inik eta, baina inbertsio pribatua izan zen kristona. Eta kanpotik etorri zen jendea, haiek ere sartu ziren borroketan. Eta batez ere, barneko migrazioak eta mugimenduak oso garrantzitsuak izan ziren. Nafarroan, Araban eta Euskal Herriko maritimoan. Euskal Herri maritimoan. Orduan, ikusten dugu soziologikoki langileri berri bat, klase berri bat sortu ari zela, edo sortzen ari zela, barkatu. Eta hor nabaritzen da ere, militante klasikoak edo militante historikoak, naiz eta oso represaliaturik izan, batzutan zubi lana egin zutela besteekin. Baina niretzat, orokorrean, persona berriak hasi ziren ardura hartzen. Eta hemen, ez dakit, jardunaldi hauetan hitz egin den ala ez, baina oso garrantzitsua da aipatzea, Eliza barruan edo barnean sortu ziren mugimenduak, nola poliki joan ziren txertatzen, mugimendu bereziturikoien, mugimendu apostolikoak, nola hasi ziren txertatzen justu sozial auziarekin. Nola hemengo errealitate berria, nola hasi ziren aztertzen, nola hasi ziren nolabait epaitzen, eta nola hasi ziren errealitate hortan parte hartzen. Eta naiz eta gutxi ikerturik izan, dudari gabe, ekintz katolikoak, oak eta gero jok eta boj eta olako erakundeek parte handia izan zutela borroka hauetan eta nolabait langileri mugimendu berri honi txertatu ziotela identitate elementu berri bat. Eta horrela hasi zen sendotzen gero 60. hamarkadan oso nabaria izan zela euskal langileriaren mugimendua eta bar. Baina hau jaio zen 50. hamarkadan. Ez dut esan urte batetan, hori izan da, pentsatu, ezin dugu gelditu olako analizi estu batetan, 50. hamarkadan sortu alez, hasi zirela sortzen bai. Aleak izan zirela ere bai, eta hor daude, militanteak hor daude zenbait gauza berri. Beno, hemen dago orduan esan den bezala Euskal Herri berri bat, industrializazioan, nik esango nuke ez bakarrik Gipuzkoa eta Bizkaian, berez hemen izango zen bigarren industrializazio fase trinko bat bizi zela, baina baita Araban hasi zela ere. Eta Nafarroan, hamarkadaka, ibiltzen garen azterketak egiten, agian ez dugu ondo ikusten, hamarkada honen hasiera gertatu zena, era bat ezberdin izan zela gero hamarkada honen bukerarekin. Eta dudari gabe 56, 7, 8, 9 urte horietan, Iruñan bertan ezagutzen ditugun enpresarik garrantzitsuenak ja ezarritak ziren. Orduan, Nafarroan ere eta ja gero joera hau ikusiko da nabari 60. hamarkadan. Orduan, immigrazioa. Baina badira ere beste motako aldaketa sozialak oso garrantzitsuak niretzat, eta batzutan ez dira gehiegi aipatzen, zeren agian gure interesa zentratu delako Bizkaian eta Gipuzkoan, eta ez gehiegi zoritxarrez. Baina Araban eta batez ere Nafarroan gertatzen dena oso garbia da. Nekazaritza tradizionalaren gainbehera, badoa bera. Eta hor sortzen diren populazio mugimendu pila. Ez bakarrik Hego Amerikarantz, ez bakarrik Bizkaiarantz, baita Altsatzurantz, Tuterarantz, Lizarrarantz, Berarantz edo batez ere Iruñarantz.
Eta ez da hau bakarri baizik eta nekazaritza, berpizteko erronka berriei aurre egin behar diela. Eta hiritartasun prozesu bat baldin badago, hiriak hazten badira, nekazaritza ere, nolabait merkatu berri honen aurrean zerbait berezirik egin behar duela. Eta hemen ere sortzen da zenbait gauza interesgarri, ez bakarri nekazal lurjabe txikien krisialdia aspalditik zetorrela, ez da bakarri migrazioaren kopurua igotzen dela, baizik eta barneko mugimenduak interesgarriak direla, niretzat, eta hau izango zen nire hausnarketarik, niretzat garrantzitsuena, langileri mugimendu historiko bezala sortzen dela. Soziologo batzuentzat, edo soziologikoki oso garbia da, lehen zenbait tokietan langile industrialak ez zirela, gero badira, eta aipatzen da, badago langile klase berri bat. Baina historikoki guk hitz egiten dugunean langileri klase historiko bezala aipatzen dugu beste gauza kualitatibo bat. Aipatzen dugu, persona horiek etortzen direnean olako gune industrialetara, Barakaldo, Errenteriara edo Gasteizera, hasten direla bere banakako eta esperientzia personalak izaten gero taldeka baita, eta nolabait hasten dira beraiek onartzen eta errekonozitzen talde bat bezala. Hau da, hasten dira kontzientzia pizka bat, handiagoa, zabalagoa, gero eta gehiago izaten. Eta azken finean, Euskal Herrian ikusten duguna da, 50. hamarkadatik aurrera sortzen dela, nire ustez, izan den gure historian langileriaren eraketa historikoa gutxienez bigarren fasean. Lehenengoa izan zen, 19. mendaren bukaeratik gerla zibil arte, hori moztu zen denok dakigun bezala, bigarren eraketa historikoa, hau da, klase soziala kontzientzia izanik eta bere interesen alde borrokatzen, sortzen da hemen, eta badoa hau poliki eratzen, eta justu 70. hamarkadan hori hau oso nabaria da, frankismoaren kontra borroketan, eta Espainian gertatu ezen bezala, kontzientzia hau mantendu zen 80. hamarkadaren zenbait urtetan ere. Klase hori niretzat, eta hori da beste gure itzalitik aparte, nik uste dut klase hori desagerturik dagoela, biologikoki, belaunaldi aldetik desagertua dago, eta orain gaude, badago beste soziologikoki, beste klase, langile klase berri bat, baina ez klase historiko bezala. Kontzientzia izateko gaur egun behar diren gauzak oraindik nik uste dut ez ditugula, erabat edinolaz ere oso garbi. Gainera, kultur politiko aldetik hamarkada honetan desagertu ziren lehenengo, 20. mendearen lehenengo erenan izan ziren kultura politikorik garrantzitsuenak. Eta betirako, frankismo garaian esaten dut, desagertu ziren errepublikanismoa, desagertu zen antipolitizismoa eta antiestatismoa, hau da mugimendu libertarioa. Desagertu zen nekazal hauzia, hau da UGT eta PSOE-ren oinarririk handiena. Komunismoa lehen garrantzia ezuela, lortu zuen, zeren justu hamarkada honetan aldaketa izugarri handiak izan zituelako beste estrategian. Baina baita ere erregimen bertan aldaketa handiak izan ziren. Eta nire ustez argita garbi totalitarismoen totalitarismo esartzeko indarra edo ekimenak bertan bereia gelditu ziren behin betirako, 1958an. Baita, politika ekonomikoa derrigorrez aldatu behar izan zuen gobernuak, ez nahita, aldatu behar izan zuen, eta Franco denok dakigu, konbentziturik izan behar zela, politika ekonomiko liberalago ezartzeko. Esan nahi dut, azken finean, eta hau nabaritu zen, 58ko hitzarmen kolektiboen legean, kapitalismoaren indarra, eta bilakaerak lortu zuela, ez bakarrik oposizioaren aldaketa astintzea, modu bortitz ere,
aintzinakoarekin haustura handia izan zelako, baizik eta erregimen bertan aldaketa izugarri handiak eman behar izan zirela mantentzeko. Kapitalismoaren indarra. Baina nik honekin, eta ja bukatuko dut, gero hitz egiteko nahi baduzue, ez dut hemen kantu bat egingo kapitalismoari, egia da, hain handia izan zela, korronte hau, aldaketa hauek, industrializazioarena eta nazioarteko ekonomiarekin harreman estuagoetan sartzeko indarra, hor frankismoa ez bazen apuntatzen izate baterako, gelditzen zela agian kolokan, erregimen bezala. Baina denok dakigu ere kapitalismoak badakartzala bere kontradizioak. Eta aurpegia jarriko zion. Ez bakarri Frankori, baizik eta teknokratai eta gobernuko kidei ikusi zutenean, 36an, odolez, bukatu zituztenean, langile mugimendua eta batez ere nazionalismoak, mugimendu nazionalistak, justu 80. hamarkadan berpiztu egin zirela. Orduan, nolabait Frankoaren mamuak berpiztu egin ziren kapitalismoa ez nahita, baina kapitalismoa bilakatu zenean, moldatu egin zituen bere oinarri sozialak eta baita berpiztu edo bizitza, beste modu batez eman ziola, berak zituen betidanik izan zituen etxeiei. Beno, honetaz nahi baduzu hitz egin dezakegu pizkat berandago. Ederki eskerrik asko Emilio. Jakintzarekin batera nik uste berotasuna jarri dutela gure izlarie gaur beren azalpenean. Eta interes handiz entzun ditugu eta uste dudanez baita ere gure gogoeta kritikoa suspertu ere egingo zuten. Beraz, orain guztion ekarpenak galdera gisa, galdera bezala edo ekarpenak baita ere, bakoitzak bere informazio edo gogoeta berria jartzeko eta bide batez baita ere aukera emango diegu maikuei beren azalpena osatzeko ere. Beraz, denon momentua da. Etxo ningu du pizkatxoat, ia horti sortzen den, bestela emango diet aukera maikuei ere beren esangabe utzi dituztenak osatzeko, baina hobi izango da hortik ia sortzen den. Bai. Ez zehatzeko lehenengo mesedez, bai. Ez dut oso ondo ulertu, kontzertu ekonomikoa Nafarroak eta Arabak, batean Nafarroa berritu zuen eta Araban 51an. Eta alaz ere gero mugimendu, giza mugimenduen etorriak, justo kontzertu ekonomikorik izan ez zuten, oraindik berreskuratu ez zuten provintzietan izan zen handiena, ez? Bizkaia eta Gipuzkoan. Nola ekonomi poltsa handiago aldin zegoen beste bietan, edo gaizki erabili zuten, edo ez dakit horrek apuntatu du inbertsio pribatua gero. Hori ez dut ongi ulertu edan. Ez dakit zer lotura daukaten horiek. Bai, bueno, pentsatu beharra dago Gipuzkoa eta Bizkaia Errepublika garaian ere industria nahiko garaietako nahiko sendoa zutela. Bai Ibai Zabalen ezkerraldean, bai Eibar, bai Bergara, bai Errenteria eta zona eta Goierrin zer esanik ez da. Beraz, hemen jadanik garapen endogenoa deitzen dioguna ematen ari zan eten txiki bat izan zuen, baina behin gerra amaitu ondoren berriro heldu zitzaion eta, bueno, azken finean, kapital, finantza kapitalaz gain, kapital soziala deitzen dena edo giza edo jende baliabideak ere bazauden eta horiek albidetu zuen garapen ekonomiko hori areagotzea, ez da. Kontutan izan behar dugu 50. hamarkadan Gipuzkoako enpresariek eta Bizkaikoak behin baino gehiagotan saiatu izan zirela beren enpresak handitzeko inbertsioak egitea.
Eta horretarako baimenak eskatzen zituzten ministeritzan, eta ukatu egiten zitzaien, zen gara hartan zegoen politika bat deskongestiorako, eta deskongestioa suposatzen zuen, Barcelona ingurua, Bizkaia eta Gipuzkoan ez gehiago zehatzea, indartzea ekonomikoki, langileria eta, aipatu dituen, Emiliok aipatu dituen, giza mugimenduak indartuko ote ziren, ezta. Orduan, errestasunak ematen hasi zitzaien bati bat Araba eta Nafarroari. Orduan, Gipuzkoan da Bizkaian, inbertitze ez ziren kapitalak jozuten zirkulo konzentriko moduan Arabara jozuten, ezta. Eta Arabak, jadanik, disfrutatzen zuen, 19. mendetik, disfrutatu edo zaukan sistema, kontzertu ekonomikoaren sistema zaukan, eta horre suposatzen du, berrogeita hamaikean berritzen da, eta horre suposatzen du, tresna bat zaukala, ondo kudeatu ezkeo, etekinak ateatzea, eta, azpiegituretan, lur sailak erosi, kondizionetan jarri, eta inbertsioak erakartzeko, ezta. Eta Nafarroan ere, holako zerbait gertatu zen. Argi dago, kontzertu ekonomikoa kendu zigutela Bizkaiko eta Gipuzkoarroi, herrialde traidore bezala izan ginelako, eta herrialde traidore nazionalisten mugimendua indarra eta langileriarena zegoelako, ezta, eta nolabait esateko hori galgatzeko edo frenatzeko kendu ziguten, eta hola jarraitu genuela 81. urte arte, ezta. Ez dakit, argitu dizudan zertxo bait. Ederki, Jon Mari, mesedez. Bai, entzutel da, honekin. Bai. Bi muturretako hitzaldiak lotzerik ez dakit dagoen, alde batetik gatazka, hemen zegoen gatazka, bere komponente ekonomikoa, zarantzarik gabe, eta klase borrokaren eta hori, baina komponente politikoa ere izango zuen. Gatazka horrek edo hori gerokoa da, hori alde batetik, ez da. Baina, emigrazio handia egon da hemen, eta, abertzale jendeak eta hori askotan, hori inbazio bezala, errezelo handi hartu izan du. Nola gertatu da immigrazio horren integratzea? Esate baterako gatazkatan, eta horre egon diren borroka sozialetan, ez bakarrik immigrazio integratzea, atletiren sale bihurtuz eta izan daiteke faktore bat edo indikadore bat, ez da, baina beste, biak lotzeko modurik edo estudiauta dagoen edo jakin nahiko nuke. Gatazkatan, eta horre egon diren borroka sozial, gero politiko eta gainerakoetan, ze kulturaletan euskarazkoan eta hori uste du prozesu askoz ere mantxuagoa eta askoz ere luzeagoa izan dela, iruditzen zait. Eta zailagoa ere bai, agian. Bai, orduan uste biok izango duzuela, hasi nahi berdin. Hombre, nik uste dut gatazketan behar bada eta gatazka laboraletan asko errazagoa izan dela bestean baino, ez da, kulturalean baino soka aipatu duzu moduan. Zergatik zen, nik uste dara da, bai amarkada bi hauetan ematen diren aldaketa, batez be eklosioa, batez be gero daukate 70garrenean, ez da. Eta nik uste dut horre aldu ginela garai batean, bi kultura ustartuz, ez da, azken finean demokraziaren defentsa izaten zen euskaltasunan edo euskal nazionalismoaren defentsa ere, ez da, eta nik uste dut hor ustartu zirela neurri batean, ez da. Gertatzen dena da, nik hemen uste dena da, garai horretan eman zirela hori, ez da, ustartze lan hauek, baina era berean tradizioak mantendu egin zirela, gitzendik Bizkaian hori nik uste dut nabaria dela, ez da, batez be ezkerralde guztian, zelan azken finean, hor UGT bat mantentzen da, SUE bat mantentzen da, eta kultura horrek hor dira, ez da, eta neurri batean famili transizio bat izan da, eta famili sozializazio bat, ez da. Nik uste dut hor gerraurreko hainbat ibilbide mantendu egiten da, hainbat erakunde mantendu egiten da, eta sozializazioa mantendu egiten da. Orduan nik uste dut hor, garai batean bat konbergitu egiten dela, defentsa bi bat eginez, baina gero hori ere, astiro barriro urruntuz duala, ezta? Nik uste dut horrelako zerbait gertatu izan dela, eta neurri batean integrazioa eman da, baina integrazioa nik esango nuke pragmatiko bat, ezta? Integrazio pragmatiko bat, eta integrazio bat, neurri batean integrazio gehienak izaten diren modukoak,
Ze, klaro, gurea askotan izaten da kasu oso zail bat integrazioan neurtzekoa, ezta? Eta gurea bezalako kasuak beti dute aztertzeko zailtasun handi bat, ezta? Zen oso argi egoten da zer den integrazioa eta zer izaten den asimilazioa eta ez gara sartuko horrelako eztabaidetan, ez da? Baina zer izaten den zuke referentzi modura daukasunean lurralde batean pasatzea muga bat eta beste aldean zu daukasunean estatu bat referentzia modura. Claro, gurean gertatzen den kontua da, askotan nik erabiltzen dut leopardoaren azalaren moduko mantxak izaten dira, ez da? Edo bestatu izaten dute matrioskaren sindromea, ez da? Panpina rusoaren sindromea. Unitate baten barruan, zuta badituzu, bi naziotako kideak. Gero, urrengo panpinatxan ere badituzu barriro bikoiztu egiten dira. Eta urrengoan ere bikoiztu egiten da. Orduan, zaila izaten da, honelakoetan integrazioak eta neurtzea. Orduan, nik uste eman dela askotan edo gehienetan integrazio pragmatiko bat, ez da? Eta nik beti gogoratzen dut, horre ikerketa batzuk egiten, zer esaten zidaten, edo zer esan zidan behin Ondarroan Extremadurako baten alaba batek, berak esaten zidan, zer da gure gurasoen integrazioa? Gure gurasoen integrazioa gu gara. Gu ondo bagoaz, eurek integrauta dagoz. Gu ondo itzizten bakaituzte hemen, integrauta dagoz. Guk aurrera egiten badugu, integrauta dagoz. Orduan ikusten horrelako integrazio pragmatiko bat eman dela. Eta nolabait, hurbildu ere egin zirela bi kulturak, bertako kultura bideintzat arlo horretan, ez da politikoan. Gero kontua da, urruntzen joan direla ere, eta behar bada, gaur beste goera batean gaudela, non jente gehiena bertan jaioa den, eta orduan, nik imaginatzen dut, bertan jaioa den jente hori ere, gero eta gehiago izango dala. Behintzat Espainiatik datorren jentea kontan hartuta. Beste alde batetik, nik esan gure dut, hemendik egon zela egokitzelan bat, ez da? Zazken finean, Euskalduntasunaren kategoria berazmatu egin zen. Nik gogoratu egiten nuen, ez da, Michel Abegerin gugera Euskadiko kanta batek ematen duen ikuspegia, eta nolabait etaren, esan da, etaren evoluziotik eta datorren definizio berri bat, ez da? Bertan bizi den eta lan egiten duen hori Euskaldun da, ez da? Orduan, klaro, zer gertatzen da horrela zuk subjetibizatzen dituzunean muga etnikoak, orduan integrazioa ere askoz indeterminatuagoa dela. Zango, autor, nahazte zaila da bereiztea, ez da? Bereiztea dobintzan nik horrela ikusten dut, gatsa dela. Zuk ere zerbait? Zan daiteke bai. Nik uste dut, ez da historialarien akatsa edo behin betiko gauza berean azpimarratzen dugula, baina nik uste dut kronologia ez dugula inoiz ahaztu behar. Garai honetan integrazioa guk gaur ulertzen dugun moduan oso zaila da. Oso zaila da. Zeren euskal sentimendua, euskal kultura mantentzeko behar dira, oinarri bat, behar dituzu zure tresnak. Diktadura batetan eta garai hartan ez dago tresnarik. Nola onartzen den euskal munduan edo herri txikitan batez ere, edo Ondarrun bezala, jendea, hor daude zenbait txosten resistentzia, jendea etortzen ari da, segin hau euskal kultura, gure ohiturak, gure, religiotasuna, galtzen ari da, eta oso interesgarria da Bizkaiburu Batzarrek esaten duena. Eta esaten du, nolabait, badira bi txosten garrantzitsu, bata Euskadi Buru Batzarrera iristen dena Landabururena, hori oso ezaguna dela, eta Landaburuk esaten du, gu gaur egun, 50. hamarkadaren bukaeran, gaizki dago euskal nazionalismoa eta EAJaren alderdia, ez bakarrik, batez ere errepresioarengatik, baina ez bakarrik errepresioarengatik. Baizik eta hain aldaketa handia eman den gure gizartean, hau da, industrializazioaren eta euskal jende askok oso ondo onartzen duela aldaketa hau oso ondo hasi delako bizitzen, batez ere enpresari txikiei begira esaten zuen. Eta orduan, zer gerta daiteke etortzen den jendearekin horrela gu konportatzen bagara. Eta gero badago beste txosten bat nik uste eta udela Euskadik Buru Batzarrekoak esaten duela, gelditzen zaiguna ez da atzerantz begiratzea. Baizik eta etortzen denari besoak zabalik izan da, besarkatu eta gure
nolabait gurengan integratu. Hau da, helburua. Nola bizi zen hau, ez dakit, agurainen, hori ez dakigu. Baina ideia politikoki nahiko garbi zegoen. Eta gero naiz eta kronologikoki pizka eta aruntza joan da, ikustut, etak oso garbi izan zuela. 5. asanblada baino lehenago ja. Eta orain berak aipatu zuena, kantu horrekin, baina berak esaten du. Euskalduna ez da 4 edo 8 abizen Euskaldun dituena, baizik eta ona etorri dena, lan egitera etorri dena, eta, bueno, gu nolabait ez inpusatzera edo zein gauza, esate baterako errepresio indarri begira. Orduan, nik uste politikoki saiatzen edo saiakerak direla gauzak bideratzeko, baina diktadura batetan hori, nik uste dut oso ezinezkoa dela. Ez dago tresnarik euskal kultur hortan justu berpisten zegoela une horietan jendeak nolabait beren ganatzeko. Edo gutxienez integrazio normalagoa egiteko. Baina interesgarria da EAJ-ko buruzagien artean garbi, konstienteak dira, alde batetik, Ea Berrian, ematen ari ziren aldaketak noraino iristen ziren, haien eragina zergatik ezen hain indartzu, zergatik zehultasunak zituen eta ez zen bakarrik erregiminaren gatik, baizik eta orokorrean bizitzen ari zen aldaketaren gatik, eta hirugarrena etortzen ziren personei nolabait bazutela harrera zabala. Gero hori nola bilakatu zen edo nola garatu zen, kontutan izanik EAJ justu egun barkatu urte horietan oso desantolaturik gelditu zela, euskalo. Baina politikoki hasiko ginatekia beste gauza batetaz hitz egiten, euskal nazionalismoaren berpizkunteaz, eta ez da EAJaren eskuetan gertatzen dena, baina da 60. hamarkadan. Eta gero, dudarik gabe, langile mugimenduan edo sozial auzian hori integrazioa naturala zen. Langileri gaztea, erradikala, batez ere sorrera edo oinarri nekazariak izanik, normalki industrializazio prozesu trinko eta askar batetan horrek demagun Alemaniako historian, Meritxegarren mende bukaeran, Errusian, 20. mende hasieran, Bizkaian ja duela 100 urte edo Nafarroan Araban eta baita beste probintzietan urte hauetan, hori da, osagaien kopuru bat erradikalizazioarantz joango zela mugimendu hori. Eta hortan bat egiten dute kanpotik etortzen direnak eta hemengoak. Horrela ikusten du nik. Baina hori izanen daia 60. hamarkadan. Besterik... Bueno, ordu terdi edo badaramagu eta 3 egun ere bai. Eskerrak ematea batez ere izlarioi gaurkoan eta aurrekoetan ere bai, baina bueno. Eta eskerrak ematea baita ere gaur etorri zareten hoi eta egun 3 egun hauetan etorri zareten eta diren guztiei. Honela bukatzen dira beraz, jakinek bere 50. urte hurren honetan antolatutako mainguru hauek. Eskerrik asko, Gabon.